Aurten, ez ditugu makinak bakarrik egin. Askoz gauza gehiago egin ditugu. Uneak sortu ditugu. Elkarrekin. Proiektu bakoitzarekin, fabrikatutako makina bakoitzarekin, bisita bakoitzarekin, gehien axola duena indartu dugu. Harremanak. 2025 birkonektatzeko urtea izan da. Aurrez aurre eraikitzeko. Eta elkarrekin aurrera egin dugu. Topa egin dezagun hori posible egin duten pertsonen alde. Gure bezeroak, gure lankideak, gure lagunak. Eskerrik asko gure historiaren parte izateagatik. Egin dezagun topa atxeden eta osnarketa garai baten alde. Eta elkarrekin eraikitzen jarraitzeko 2026an. Urte berri on.